Emai duzu zureari grazia maitasuna. Entzun Ama. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure Jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Jo dezagun betereko hitza den Jainkoagana eta eska dezaiogun biderako errukia eta barkamena. Jesus jauna, Mariagandik jaio eta gure senide egin zinen Jainkoaren semea. Erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gure auleriak ezagutzen eta maitasunez ulertzen dituzun gizonaren semea. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gu guztiokin familia bat bera egiten duzun aitaren lehen semea. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizira. Aintza zeruetan jaungoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Hain handi eta eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, gorespen zuri, ahoztu ezagun eskerra zuri. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko aita guztiahalduna. Jauna seme bakar Jesucristo, Jainko jauna jainkoaren bildots aitaren seme. Zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaude zu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin Jainko Aitaren handitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainkoa guztidun betierekoa, fededunen argia, bete ezazu mundu osoa zeure aintzaz, eta argi distiratsu horrek eraman ditzala herrialde guztiak zu ezagutzera. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Siraken liburutik. Jakinduriak bere burua goresten du. Bere herriaren erdian aintzaz betetzen du. Goi jainkoaren batzarrean bere ahoa irekitzen du eta haren indardunen aurrean aintzaz betetzen da. Bere herriaren erdian goratua izango da. Eta santuen batzar osoak ospe emango dio. Aukeratuen taldeek gorespenak emango dizkiote, eta bedeinkatua izango da bedeinkatuen artean. Orduan guztien egileak agindu zidan. Ni sortu ninduenean etxola eraiki zidan, eta esan, Jakob, honean bizi zaitez, eta Israel izan bedi zure ondoare. Hasieran gizaldiak baino lehenagotik sortu ninduen, eta inoiz ere ez dut amarik izango. Etxola santuan haren aurrean egin dut zerbitzu, eta Zionen ipini dit bizitoki. Hiri santuan eman dit atseden, eta Jerusalenen dago nere agintaritza. Izen handiko herrian bota ditut sustraiak, Jaunaren ondoaren haren lurrean. Jaunak esana. Eskerrak zuri, Jauna. Kanta Jaunari, Lur guztia, egin alaitzu haren nahia. San Paulo apostoluak Efesotarrei, bedeinkatua izan bedi Jainkoa, Jesucristo gure Jaunaren aita, Espiritu Santuaren era guztietako bedeinkapenez, zeruan Kristogan bedeinkatu gaituena. Harengan aukeratu bait gintuen mundua sortu baino lehen, bere aurrean maitasunez, santu eta errugabe izan gaitezen. Aurrez aukeratu gintuen bere seme orde izateko Jesucristoren bidez, bere nahiaren onberetasunez, bere seme maitearengan, hain ugari eman digun graziaren aintza, bera gorespenez bete dezan. Horregatik Jesus Jaunagan duzuen sinistea eta santu guztienganako daukazuen maitasuna entzunda, etengabe ari naiz zuengatik eskerrak ematen nere otoitzetan zuetaz oroituz. Jesucristo gure Jaunaren Jaungoikoak, aintzaren aitak, eman dezaizuela jakinduriazko eta goi argizko espiritua bera ezagutzeko. Argi bitza zuen bihotzeko begiak, horrela jakin dezazuen nolakoa den haren deiaren itxaropena, nolakoak haren aintzaren aberastasunak, berak santuei oinordekotzat emanak. Jaunak esana. Kanta dezagun denok hau egun garaia, Jesus jaio da eta kanta Aleluia. Puztu daineu, moztu zenun lurra, puztu eliza, moztu herritarra. Kanta dezagun denok, Hau da egun alaia. Jesus jaio da eta kanta aleluia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesucristoren Ebanjelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri, Jauna. Hasieran bazen hitza, eta hitza Jaungoikoarekin zen, eta Jaungoiko zen hitza. Hitz hau hasieran Jaungoikoarekin zen. Dena hitzaren bidez egina da, eta egindakoetan ez da ezer hura gabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizonen argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak hura ez zuen onartu. Hitza zen mundura etorritako gizon oro argitzen duen benetako argia. Munduan zegoen, eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen, eta berek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, Jaungoikoaren seme izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ezta gizonaren nahieratik ere, Jaungoikoarengandik baizik. Eta hitza haragi egin zen, Eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geurok ikusi dugu haren aintza, aitaren seme bakarrari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Eta haren betearen betetik, grazia graziaren gain hartu dugu guztiok. Legea Moisesen bidez emana izan da, grazia eta egia berriz Jesukristoren bidez etorri dira. Jaungoikoa ez du inork inoiz ikusi, Aitaren altzoan dagoen seme bakarrak eman digu haren berri. Jaunak esana. Eskerrak zuri, Jauna. Eguberria ospatzen jarraitzen dugu. Gure elizetan kolore zuriak poza, argia eta bizitza berria gogoratzen dizkigu. Jaiotzak eta gabon kantak ospatzen ari garen misterio handira itzultzen laguntzen digute. Jainkoa gure artean jaio dela. Egun hauetako erdigunean Jesus jaio berria dugu. Haur txikia, hauskorra, zaintzaren beharra duena. Eta gaur entzun dugun ebanjelioak modu xume eta sakonean esaten digu. Haur hori Jainkoaren semea da. Bera da munduko argia, gure gauak, zalantzak eta itxaropenak argitzera datorrena. Jainkoa gizon egina, gurekin bidean ibiltzeko etorri dena. Eta inor espero ez zuen moduan etorri da. Ez boterearekin, ez indarrarekin, baizik eta estalpe batean jaio den haur baten apaltasunean, abereen artean, hotzaren erdian. Horrela hurbildu zaigu Jainkoa, beldurrik izan ez dezagun, berarengana hurbildu eta onar dezagun. Horren bidez, Jainkoak zerbait oso sinple eta sakona esaten digu. Maite gaituela. Ez digu ezer inposatu nahi, ez gaitu beldurtu nahi. Gure bihotza samurtasunez irabazi nahi du. Haur horretan, Jainkoa gertu, ulerterraza eta errukiz betea agertzen zaigu. Eguberria Jainkoaren maitasuna onartzera gonbidatzen gaitu. Benetan sinistera garrantzitsuak garela berarentzat, garen bezala. Eta nor bera maitatua sentitzen denean, besteei maitatzen ikasten du. Horregatik, eguberrian jasotzen dugun maitasunak lagun hurkoa beste begi batzuekin begiratzera eramaten gaitu. Bakarrik daudenengana hurbiltzera, barkatzera, partekatzera eta besteentzat argi apur bat izatera. Egun hauetan, geldi gaitezen haurrarekin, bihotza ireki dezaiogun eta gure bizitzan lekua egin dezaiogun. Izan bedi Jesus Belenen jaioa, gure pakea, gure itxaropena eta gure poza. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Jaungoiko Aita guztiduna, zero lurren egilea. Sinisten dut, Sinisten dut. Sinisten dut haren seme bakar Jesucristo gure Jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Birjinagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta hoberatua izan zena, infernetara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo, eta Jaungoiko Aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut,. Sinisten dut. Dei egiogun senideok, bere jaiotzan munduaren aurrean salbatzaile eta erosle agertu den Jaunaren errukiari. Bere eliza onginahi handiz zaindu dezan munduko erromesaldian eta bere hartzaileei lagun dezaien bere eginkizuna betetzen. Eska diezaiogun Jaunari. Entzun Jauna, gure eskaria. Nazio guztietan pakea nagusitu dadin, eta herri guztiak egunetik egunera Kristoren jaiotzak mundura ekarri duen senidetasun indarraz jabetu daitezen. Eska diezaiogun Jaunari. Entzun Jauna, gure eskaria. Behartsu eta gaixoek, errefuxiatuek eta gerraren sarraskia jasaten dituzten guztiek, ezagutu dezaten egun hauetan Kristok gizakientzat dakarren pakea eta maitasuna. Eska diezaiogun Jaunari. Entzun Jauna, gure eskaria. Gure kristau elkarteko familia guztiek asma dezatela behartsu eta gaixoengan Kristo bera onartzen eta zerbitzatzen. Eska diezaiogun Jaunari. Entzun Jauna, gure eskaria. Entzun Jauna gure otoitzak eta egizu zure semearen jaiotza pozik ospatzen dugunok, gaitz guztietatik askaturik egiaren ezagutzan aurrera egin dezagula beti. Jesucristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Itzalari egin zaigu gure lanari bizileku. Entzun Jainkoa, zerutik nola zaigun hitza, pakezkoa da haren hitza. Pakea dakar bere herritar santuentzat, gogor bilatzen dutenentzat. Hitza haragi egin zaigu gure aldarren bizileku. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzekoan. Jaungoikoa babesteko eta salbatzeko. Santu egizkizu Jauna zure seme maitearen jaiotzaz, orain eskaintzen ditugun dohain hauek, berak erakusten baitigu egiaren bidea eta berak agintzen zeruetako erreinuko bizia. Jesucristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen nonahi eta beti zuri eskerrak ematea, Jauna aita guztiz santu, Jaungoikoa guztidun betiereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain Jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak eramaten gaitu ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari gorazarre hau Beti eta beti abesten diogu. Kanta dezagun aire lurrekin, zeruko kanta ederrena, Santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaun onena. Zeru ta lurra goretzen dute, goretzen zure ahalmena. Hosanna zuri zeru goietan, Hosanna ta goralpenan, Bedeinkatua orain ta beti, guregana datorrena. Hosanna zuri zeru goietan, Hosanna ta goralpenan, Bedeinkatua orain ta beti, guregana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesucristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Har zazue eta jan guztiok hontatik, hau nere gorputza da ta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez, har zazue eta edan guztiok hontatik, hau nere odolaren kaliza da ta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Direla piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, Aleluia berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaizala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Florentzio gure gozenarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Har izazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren ama Maria Birjina dobatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gora zezagun, Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, Jaungoiko Guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, Etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaizazu utzi tentazioan erortzen, baina atera gaizazu Gaitzetik. Atera gaizazu jauna gaitz guzietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesucristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurea den erregetza, zurea eta indarra, orain eta beti. Jesucristo gure jauna zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan, Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea ekarri. Baitasuna, pakearekin batera, eskaintzeko dator esku ematera. Pekaturik gaudenean, Jaunaren aurrean, beti izan behar dugu kalea. Alaitasun jatorria, esku ematea, bihotza senti behar da pakean. Maitasuna, pakearekin batera, eskaintzeko dator esku ematera. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mahaira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Gora, gora, gorantz egin, alaitasun da txalo beti, guztia poztu eragin, agertu da Jaungoikoa, Maria aldi sortua. Gaztea. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, apalik eskatzen dizugu, sakramentu honen indarrez gure pekatuak garbi daitezela eta gure asmo zuzenak bete.Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaizatela jaun goiko guztidunak, Aitak eta Semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte Jaunaren pakean. Eskerrak Jainkoari..